Kaixo, gaur pio-pio jolasa erakutsiko dizuegu. 5 urtetik aurrera gomendutatuko jolasa, oso entretenigarria, estrategia, arreta planifikazioa eta erabakiak hartzea lantzen dituen jolasa. 2 eta 5 jokalarien artean jolasteko eta erakutsiko dizuet zertan datzan. Hemen txita batzuk, instrukzioak eta hainbat karta. Helburua 3 txita lortzea. 3 txita lortzen dituen pertsonak irabazi egingo du. Hortarako zer egin beharren jolasten azalduko dizuegu. 3 pertsonen arteko partida egingo dugu. Vale, 4 karta emango dizkiogu bakoitzari. Eta erdian bestea jarriko ditugu. Orduan, prestatuko eta saltzeko. Ze behar dugu? Txita bat ateratzeko lehenengo arrautza behar dugu. Eta ze behar dugu arrautza bat egiteko? Oilarra, oioa eta kabia. 3 hauek ditugunean, arrautza bat lortuko dugu. Eta gure aurrean jarriko dugu arrautza. Eta berriro kartak hartuko ditugu, guztira 4 karta izan arte. Beti izan behar ditugu 4 kartak eskutan. Eta hurrengo pertsonaren txanda izango da. Deskartatu egin da, zen 3 aukera ditugu jolas honetan. Bata arrautza sortu, hurrengo pausua gero azalduko dizuet, bestea arrautza lapurtu, orain ikusiko dugula, eta bestea ezin badegu ezerrez egin, karta bat bota eta beste bat hartu. Hori da, jokalari horrek egin duna, deskartatu egin da eta beste bat jaso du. Hurrengoa, azeria. Ze pasatzen da azeriarekin? Azeria ateratzen denean, arrautza bat lapurtu dezakegu. Orduan, azeria bota duenez, arrautza berarentzako izango da. Hurrengoa, nik ez daukat ezer, beraz, bat botako dut, eta beste bat hartu. Eta hurrengo jokalariaren txanda izango da. Azeria bota du, eta arrautza ondokoari lapurtu egingo dio. Venga, hurrengoa. Deskartatu egiten da. Eta ni ere deskartatu egingo naiz. Hurrengo jokalarien txanda da. Oso ondo. Zer pasatzen da txita bat egin nahi badegu? Arrautza daukagunean, 2 oio beharko ditugu txita ateratzeko. Oioak arrautza berotuko du, oioaren soinua egin behar da, bestela ez du balio, berak egin duen bezala, horrela egin eta arrautzari buelta egin behar dugu. Berak jada bere lehenengo txita dauka. Txita hori ezin dio inor lapurtu, hori beria da. Hori ezin da ikutu. Berriro karta guztiak hartu ditu eta hurrengoaren txanda da. Deskartatu egiten da, ez dulako ezer. Ni ere deskartatu egiten naiz, ez delako ezer. Hurrengoaren txanda. Hurrengoaren txanda. Bera deskartatu egin da, beste deskarte bat. Hau aldatuko. Nik tranpatxo bat egin dut. Berriro 3 hauekin, kabia, oioa eta oilarra, arrautza bat egingo nuke. Eta berriz ere, kartak hartu, 4 izan arte. Eta hurrengoaren txandalitzak. Berak ere, beste arrautza bat egin du. Hurrengoaren txanda. Kartak betetzen ari da. Hurrengoaren txanda. Deskartea egin du. Nik azeria daukadanez, azeria bota eta ondokoari arrautza lapurtuko diot eta karta bat hartu. Bueno, horrela jarraituko genuke. Imaginatu arrautza uni daukadala. 2 hauek oioekin. Bata buelta eman, eta gero beste 2 oiorekin berriro, besteari buelta eman ondoren. 3 txita lortzen dituenak, irabazi egiten du. Oso jolas divertigarria da. Farrasko botatzen dira, hemen parekoak farrez nitun, lapurketa kontua ekin da horrela. Beraz, badakizue, jolastu, probatu eta gozatu.